Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Lagun diezagula jauna, Maria beti Virginia doatsuaren otoitza gurgarriak arrisku guztietatik atera eta zure bakean bizitzeko zoriona izan dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko terrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, badakigu bera maite dutenen onerako bideratzen dituela jainkoak gauza guztiak, bere aurre erabakiaz deitu dituenen onerako alegia. Aurrez ezagutu zituenak aukeratu ere egin zituen, bere semearen irudiko izan zitezen, eta horrela, semea senide askoren artean lehen seme izan zedin. Aurrez aukeratu zituenak deitu ere egin zituen. Deituak berriz zuzentzat hartu eta zuzentzat hartuak aintzaz bete. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, zuzera gure herriaren ohore gorena. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Bereinka zeitzala ene alaba goigoiko jainkoak, lurreko emakume guztien gainetik. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Bedinkatua izan bedi jainko jauna, zerurrak egin zituena. Zuzera gure herriaren ohore gorena. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan fariseuak etorri eta Jesusekin eztabaidan hasi ziren, jainkoagatiko seinale bat eskatzen zioten azpikeriaz. Jesusek barrutik asperen eginez esan zuen, zer delata ari da gizaldi hau seinale eske. Benetan diozuet, gizaldi honi ez zaio seinalerik emango. Eta haiek utzirik berriro txalupara igo eta bestaldera abiatu zen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Ama Virginiaren devoziozko meza, ari naiz ospatzen, ez dago halako festa berezirik, baino edozein kasutan ama gogoan ukitzea, gure zeruko ama gogoan ukitzea, beti dugu gauza ederra, gauza mesedegarria, eta esan genezake beti komenigarria. Horregatik, hain zuzen ere, horixe da gaurkoan ospatu nahi dukena. Meza hau gure zeruko ama gogoan hartuz. Gure erlijioan, Jesusek halako toki berezia eman nahi izan ziolako bere amari. Bere bizitzan, dudik gabe, denontzako bezala bere ama oso importante izango zen. Ze maitasuna, ze giro ederra egongo zen Nazareteko etxe hartan, Jesusen eta Mariaren arteko harremana ze polita izango zen dudik gabe. Oso zenbait gauza gertzen dira, evangeliotan baino ez gehiegi. Baino horietan ere suma daiteke zen olako giro ederra egongo zen, ze maitasuna eta ze goxotasuna bien arteko harreman hortan. Eta Jesusek nahi izan zuen guk ere hori bizi genezala. Gure bizitza espiritualean bere amarekiko maitasun hori, goxotasun hori senti dezagula, bizi dezagula. Eta horixe da maite gaituelako gurekin konpartitu nahi duena Jesusek. Gurutzean bere azken
unetan hoixe adierazi nahi izan zuen Joani bere ama bezala emanez. Hor dezu zure ama, hor dezu zure semea. Eta beti ulertu izan du da kristau guztioi esaten zigula esaldi ederra eta sakonura. Horra hor zure ama. Hori da guk ere sentitu behar duguna, Mariari bere laguntza, bere bitartekaritza eskatuz, baina baita ere bere maitasuna, bere goxotasuna senti dezagula gure kristau bizitza. Bestelako zailtasunak egon daitezken arren, edo zein motibungatik. Beti amaren indar hori, babes hori, maitasun hori senti dezagula guk. Zuri barkamena eskatzeko eta zu goresteko eskaintzen dizkizugu Jauna emaitza hauek. Eta apal-apal eskatzen dizugu Maria Virginia doatsua eredutzat hartuz eskain dezaizugula gure burua zuretzat atsegingarri izango den opari santu bezala Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak Jauna gandauzkagu. Eskerra jangoiko gure Jaunari. Egoki da eta zuzen, egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Eta zu bedeinkatzea eta gorestea Maria beti Virginia doatsuaren oroipen hau ospatzen dugun egun honetan. Berak sortu du, Espiritu Santuaren egitez, zure seme bakarra. Eta virgintasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia, Jesukristo gure Jauna. Honen bitartez, aingeruek zure handitasuna goresten dute zerutaru espiritu eta botereek zure oste adoratzen, goiko indar eta serafin doatsuek zuri auspez agur egiten, oztasun berak bairitu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu Jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Santu, santu, santua, diran guztien jainko Jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure dizirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala Jauna, zu berriz etorri arte hau dugu hau berri ona. Horregatik Jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan Jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora,
Leon, gure ita santu eta kotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren seme haren senar Jose Santuarekin eta apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gore zeitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zure bezurregetza, zuriak ospete indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira daituak jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoi. Zerutar janariaz sendoturik, egizu jauna, Maria Virginia Doatsu eredutzat hartuz, eraman dezagula bizitza garbia zure zerbitzuan eta berarekin batean gora zaitzagula benetako gorespenez. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guziaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari.